hobeto orain erraustegia gelditzea. Zubietako erraustegia gelditu. Merkeago, osasuntsuago eta ingurumenan eragin gutxiago duten alternatibarik badagoelako. Erraustegiaren proiektua kaleratu zen garaia 2002an gaikako bilketa tasak 20%-ko igurua zebiltzan Gipuzkoa osoa 20%-ko dagoeneko jakin badakigu 80%-ko bizikatze tasa lortzea posible dela. Modu honetan zabor nazi ugari sortzea ekidin genezake. Geratuko litzateken apurrarekin errausketa ez den beste irtenbide bat bilatzea posible izango genuke, eta ez Gipuzkoan egin nahi duten bezalako erraustegi toxiko bat inposatu 25 urtetan ordaintzen egon behar izatea. Gipuzkoarrok 16 urte daramagu borroka honetan. Asko ikasi dugu urte luze hauetan. Asko irakatsi diegu Gipuzkoan instituzio desberdinetako politikoei. Nola bestela lortu eta ulertu gaur egungo egoera. Gaikako bilketa tasaren igoera herri eta mankomunitate desberdinetan gehitzen ari da. Ormaiztegin 188%-ra ailetu dira. Debagoianan 175%, Sasietan 77%, eta 80%-tik gora ditugu Hernani, Usurbil, Oiartzun, Oñati eta herri gehiagotan. Beraz, aitzakia bukatzen ari zaizkie populazio handiko ere muei. Hemen gaude, Donostian, hoietako bat, Irun, Hondarrabia, Eibar, Errenteria, Lasarte Oria, non bizikatze tasa apalak dituzten, 140% eta 150% tartean. Eta bizi diren biztale kopuruagatik urtean izugarrizko tona zabor nazi sortzen duten. Azken datuen arabera, Donostiak 2016 ciudad cultural zenak 288 kilo zabor nazi sortzen ditu biztanlego eta urteko zabortegira da doaztenak, zabortegira gaur egun botatzen dituztenak. Hau da, marabila bat, eh? Palmaresa Gipuzkoan Donostik irabazten du. Ondoren datozte Irun, Hondarrabia eta zenbat herri, Lasarte Oria, Eibar eta bar. Hau da, Gipuzkoa erdia ondo egiten ari da eta demostratu da aldugula egin ondo eta beste erdia jaietan dabiltza. Alegia gezurretan. Gipuzkoan esperientziak badaude, emaitza bikainak lortzen dira eta horretara jarriko bagina emaitzak oso onak izango genituzke inolako erraustegi toxiko eta xautzailearen beharra izan gabe. Hori da exigitzen dioguna Gipuzkoako Foru Aldundiari. Jarri ditzala indarrak eta baliabideak emaitza horiek lortzeko eta ez alperrikako azpigitura kutsakor eta garestia eraikitzen. Gaurko manifestazio honetan hondakinak ondo berezi eta egin beharrak txukun gauzatzen dituzten horiei ahosa eman nahi diegu. Ondo egiten dutenak eredu dira eta nagikerian ezkutatzen direnei deiadarra egin nahi diegu. Bidez batez aipatu ere nahiko genuke Europako Parlamentuan pasaden urtarrilean 17an erabaki zuen erraustegiei ematen zaizkion diru laguntzak oro ezabatzea. Erraustegien finantziak eta iturri nagusia kolpatuz modu honetan
eta justizia eginaz. Izan ere, baliabideak erretzea inoiz ez da izango biziklatzea. Albiste hau erabaki horra izan daiteke erraustegien finantzazio hori dagokionez. Bukatzeko bi gau, eta nire ustetan garrantzitsua, bat, 6.000 sinadura lortzea gaude ETB-an, gure ETB-an, honeko eta txarreko, erraustegi buruzko eztabaida teknikoa egin dedin. ETB gurea da, denona da, lagundu mezua zabaltzen eta sinadurak lortzen. Beste gai garrantzitsua eta zer esanik ez jarraitu behar duguna. Azkenik gure babesa osoa eta elkartasuna adierazen nahi diegu Ainhoa Txarro Handieta, Iñaki Errazkeneri, non datorren apirilak 12an deituak izango dira epaiketa lotsagarri batera. Zuekin gaude, Iñaki, Ainhoa, zuekin gaude. Epaitzekotan, epai ditzatela ustela lapurtzen dutenak, eta gure erraustegian izugarrizko dirua xautuko dutenak, horiek epaitu eak izan ditzatela, beraz. Gora Iñaki, gora Ainhoa, zuekin gaude. Erraustegia gelditu, birziklapena sustatu. Erderaz,